Bueno, saiatuko naiz kontatzen nola funtzionatzen duen gune honek. Lehenik eta behin ikasleak eta zuek topatuko duzuena da programazioa. Programazioa zerrendatua agertzen da, eta ikasleak lotura horietan klikatuz agertuko zaizkio ariketak, azalpenak edo dena delakoa. Azalpen bat zabaltzen duen bakoitzean markatuta geratuko da, eta horrela ikasleak oso erraz jakin dezake zer ikusi duen eta zer ezkontuz. Markatu egoteak ez du esan nahi egin duenik baizik eta zabaldu eta ikusi duenik baizik. Hori litzake programazio estandarra, gure ikasleei ematen diogun karpetaren parekoa, baina esan bezala dena online baliabidekin osatua. Orain oso xamarra emango du, leiho asko irekitzen direla, tabar, baina azkenean gero oso funtzionamendu sentzilea dauka. Saiatu gara alden eta funtzionamendu sentzilioena eukizezan guneak ikasleak azkenean erraiz topatzeko behar duena, bai. Hori programazio nolabait estandarra litzateke, bai, denok jasoko dutena. Baina horretaz gain, badaukagu aukera bat ikasle bakoitzari bere osagarri berezituak bidaltzeko edo emateko. Hemen daukazu adibide bat, hor ikusten dituzu ikasleen izenak, eta orduan ikasleak bere izenaren gainean klikatzen duenean topatuko ditu tutoreak bereziki berarentzat prestatu edo agindu dituen lanak, bai? Normalean estekak izako dira, beste ariketatara edo beste materialetara, guk tutoretzan edo berarekin hitz egindakoaren arabera jarriko ditugunak, bai? Oso horreza da gune honetan ikasleen jarraipena egitea. Hor klikatuta agertuko zaizu ikasleen zerrenda eta ikasle bakoitzak egin duena ikusi ahal izango duzu. Zenbat denbora eman duen gutxi gora bera, eta bereziki ikusi nahi baduzu ariketaren emaitza, orduan klikatu beharko zenuke izenburu hortan eta agertuko litzateke besterik gabe. Bai, leiho asko zabaltzen dira, baina gero sinpleagoa da. Foroa erabiliko dugu, gehien bat hainbat lanketa bideratzeko eta beraien arteko elkarlana bideratzeko hainbat gauzetan. Hortxe dakazue, foro ireki bat dago, foro bakar bat, ez daude 11.000 foro, eta orduan bertan lan egingo dute. Eta zalantzak beste foro honetara botako dituzte, bereziki zalantzetarako egokitu duguna. Aparte, hainbat tresna eta baliabide edukiko dituzte online konsultatzeko, direla hiztegiak, direla gramatikak, direla hainbat hortxe daukazu zerrenda, eta zerrenda hori handitzen joango da. Eta hoxe, eta bertan edukiko dituzte bere kabuz moldatu eta erabili aldituzten konsulta, liburuak, tresnak, baliabideak eta bar, bai? Hortxe daukazu adibide bat, IBAPeko liburu honek. Eta azkenik, egutegia erabiliko dugu abiso garrantzitsuak edo emateko, nolabait. Eta bertan egongo dira, adibidez, ez egunetan hasten dan programazioa, kasu honetan bezala, edo ez egunetan dan mintza saioa, edo hori erabiliko dugu abiso garrantzitsuak eta pixka bat datak zehazteko, bai? Batzez ere programazioekin lotuta. Eta horretaz gain noski, aurrez aurreko baliabide guztiak, tutoretzak, mintza saioak, edo euskaltegiko beste ekitaldiak.